Hemen bildu gara gaztetxeko urtemugaren berri emateko. Aurten Gasteizko gaztetxeak 30 urte betetzen ditu eta gure programazioaren berri emango dizuegu. Guretzat aurtengo urtemuga oso garrantzitsua da, hori gaztetxeak 30 urte betetzen dituelako, eta nolabait nahi genuen programazio berezi bat egin, eta horretarako erabaki da hilabetero gai ezberdin bat jorratzea, eta baita ere Gasteizko gaztetxean oso garrantzitsua da kontuan hartzea bertan parte hartzen duten kolektibo guztiak. Horregatik, hilabete hauetan zehar emango den programazioa kolektibo ezberdinekin batera antolatuko dugu. Urtarrilak ekologismoa landuko du, eta horregatik aste honetan 24tik 27ra hainbat hitzaldi eta ekintza emango dira ekologismoarekin zerikusia dutenak. Urtemugaren harira hausnartzen ari ginenean, pentsatu genuen okupazioa eta autogestioaren munduan katua oso simbolo erabilia dela, eta orduan erabaki genuen guretzat gaztetxea den guztia katu batean gorpuztea, eta hori da prudentzi, ezta? Prudentzi dira kolektibo guztiak, dira gaztetxeak eduki duen ibilaldi osoa, gara gu, dira gaztetxero zarra da alde zarra. Ni gaztetxero izandakoa naiz, eta urteetan zehar niretzako gaztetxea izan da eskola bat edo kontraeskola bat. Bertan asamblarismoaz funtzionatu dugu, autogestioa eta okupazioaz baliatuta, espazio liberatuei erabilera ezberdinak eman diegu, bai tailerrak burutzeko, kontzertuak, hitzaldiak, eta hoize. Nila urte batzu daramatzat Gasteizko gaztetxean, eta nik topatu dut gaztetxean beste leku batzutan aurkitu ezin izan detena, ezta? Lagundu dit hazten, politizatzen eta beste motatako harreman batzuk topatu ditut gaztetxean. Horretaz gain gauza asko egiten ikasi dut, gaztetxeak azkenean funtzio asko dauzka eta funtzio guzti horiek gestionatzen, eta niretzat benetazko ikasketa bat izan da gaztetxean egotea. 30 urte hauek ematen digu harrotasun puntu bat ere, ez? Hemen Gasteizen 30 urtetan hemen egoteak, suposatzen du aurre egin izana zailtasun ezberdinei, eta udaletxe zein alkate ezberdinei aurre egin diegu, eta niretzako da harrotasun puntu bat etxe honek 30 urteen zehar hemen jarraitzea, eta ateak oraindikan zabalik egotea eta inoiz baino zabaliagoak egotea, ez? Bai teilatua konpontzen eta holako auzolanak ematen dio etxe honi kriston indarrak eta jarraitzeko beste 30 urte hemen Gasteizko alde zaharrean. Nik uste dut niretzat behintzat ohore handia da, ezta? Baita ere urteak pasa ahala ezagutzen duzu gaztetxetik pasa den mundu guztia, eta ohore bada hemen jarraitzea, ezta? Eta esperientzia guzti horiek nahastea eta aurrera begiratu ahal izatea, ezta? Aurrera begiratzea eta esperantza hori ikustea, ikuste duzu gaztetxeak hor jarraitzen duela eta hor jarraituko duela, ezta? Eta hori niri kriston poza ematen dit. Guretzat hori esan dugun bezala urtemuga hau oso berezia da, oso urtemuga luzea izango da, beraz mundu guztia animatzen dugu gaztetxera etortzea, ezagutzen ez duenak pasatzea ezagutzera, eta gu hemen egongo garela, hemendik ekainera arte gutxienez. Oso garrantzitsua da beste kolektiboen parte hartzea, eta hilabete bakoitza bai dagoela bideratuta kolektibo ezberdinei eta gai ezberdinak jorratuko dira, orduan nolabait badago antolatuta, ez da, norbait balin badauka bereziki interesen bat gairen batean, badauka orden antolatuta, eta nik uste dut oso polita izango dela, kolektibo asko parte hartuko dutelako gaztetxean, eta oso interesgarria eta oso aberasgarria izan daiteke hori. Aurten ere, Gasteizko hainbat esparru liberatuekin elkarlanean arituko gara, eta
Urtemuga honetan, bai Errekaleo auzo askea, auzolana pilotalekua, Labedi irratiak eta zein Gasteizko gaztetxeak burutuko ditugu ekintza berezi batzuk, pizkat hola esparru amankomunak sortuz eta urtemuga berezi honi hasiera emateko. Eta guztion urtemugak ospatzeko. Eta gora prudentzi, kopon!